gaur abenduaren 20an, 675. urte urren hori ospatzen dugu, eta bueno, zorionak ematia nahi diote Elgoibarri eta elgoibartar guztieri batez ere, gure herrixak ere urtia betetzen dituelako eta urtia jarraitzu bia dituelako betetzen. Bueno, esan moduan, ez da izan bat ere erreza urtia, baina, bueno, saiatu gara ahalik eta dinamizazioa handixen haitzen eta gure herrixa ezagutaraztera ematen urtian zehar bai. Eta, bueno, zorionak Elgoibar, zorionak elgoibartar guztieri eta bejon deizuela, dan hori.